Kaixo guztioi eta ongi etorri beste saio berri batera. Gaurkoan bi elkarrizketatu izango ditugu gurekin. Alde batetik Carlos Inazasoro, Tolosako idazlea, eta bestetik Carmen Ezpeleta, PCR laborategi arduraduna Nafarroako ospitalegunean. Besterik gabe, has gaitezen edukiekin. Ikus ditzagun orain gaurko efemerideak. Gaurkoa bezalako egun batean, 1919an, Milanen, Italian, Benito Mussolinik alderdi fascista sortu zuen. 1933ko martxoaren 23an, Reichstag Adolf Hitlerri erabateko boterea eman zion, Alemaniako diktadore bihurtu zelarik. Gaurko egunean, baina 1946an, Francisco Largo Caballero, Espainiar politikari sozialista eta gobernuko presidentea, hil egin zen. Martxoaren 23an, baina 2006an, Eloi de la Iglesia zinema zuzendari zarautzarra hil egin zen. Ikus ditzagun orain, gaurko lerroburuak. Eunta amazazpi koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean aintzineko egunean, baina 51 gehiago. Asteazkenean berrabiaraziko dute txertaketa kanpaina AstraZenecarekin. Koronavirusaren andui berriek eragin duten Nafarroko irakasleen artean musukoen aldaketa. Herritarren partaidetzarako 5 proiektuk Nafarroko gobernuaren saria jaso duten. Marta Guruziaga herritarrekiko harremanetako kontseilariaren kabineteko buru izendatua. Margok eta faxistak egin dituzte Baztango gaztetxean. Persona bakoitzari ura hornitzeak eta arazteak naturara itzul dadin urtean 200 km autoz bidaiatzeak adina CO2 sortzen du. Nafarroko gobernuak Nilsa Sozietate Publikoaren bitartez uraren mundu eguna ospatu du berako Tokiona Institutuan. Uraren mundu eguna dela eta behi aztegi handiek bizi baliabide horretan duten eragin larria salatzeko Greenpeacek ekintza bat egin du Valle de Odieta enpresaren Kaparrosoko aztegian. Iruñeko udalak Atari Zabaleko 6 gimnasia zirkuitu erabat berritu ditu tresna berriak instalatutan. Joaquin Maya Musika Eskola Beresiak onlineko zuzeneko kontzertuen programaziori ekinen dio sare sozialen bidez. Nafarroko berso plaza aktibatzeko eta sustatu nahian, zapla egitasmoa jarri du martxan Nafarroko bersozale elkarteak. Asteko agenda ikustera pasatuko gara orain. Asteazkenean, Antsoaingo liburutegian pontxa eta ipuin kutxa deituriko ipuin kontaketa egongo da, 3 eta 5 urte arteko aurrentzat, arratsaldeko 5 eta erdietatik 6 eta erdietara. Ipuin kontaketa berdina, baina 6 eta 12 urte arteko aurrentzat, 6 eta 4 denetatik 7 eta 4 denetara egongo da. Asteazkenean ere, arratsaldeko 7 denetan, galtzaileak deituriko antzerkia egongo da Nafarroako antzerki eskolan, 4 euroko sarreraren gatik. Ostegunean, martxoak 25, Atarraiako kulturetxean, Xabier Artea ipuin kontalaria arituko da, ipuin txikiak abentura handiak ipuina kontatzen, arratsaldeko 5etatik 6etara. Ostiralean berriz, Nafarroa 1512 taldearen kontzertua egongo da Totem Aretoan, arratsaldeko 7 eta 4 denetan. Larun batean, goizeko 11etan, Jaioi Kusama arte laborategia egongo da Jus Larrotxako Zibiboxean, 6 eta 11 urte arteko aurrentzat. Egun berean, arratsaldeko 6etan, beste behin batean antzerkia izango da Nafarroko antzerki eskolan, 6 euroko sarreraren gatik. Ordu berean, baina Iturramako Zibiboxean, Babian zaude deituriko familientzako antzerkia antzestuko da. Azkenik, 6etan ere, Antsoaingo antzokian, helduentzako ipuin kontalaria arituko da, munduko emakumeak ipuina kontatzen. Azkenik, igandean, Artikako kulturetxean, ilargiaren atzean deituriko aurrentzako antzerkia egonen da, arratsaldeko 6etan, 4 euroko sarreragatik. Egun eta ordu berean, baina Txanterako Euskaldunon biltokian, Udare erraldoiaren historio harrigarria pelikula proiektatuko da. Izen ematea WhatsApp bidez eginen da, 6 bederatzi bederatzi 6 bat 12 12 telefonora. Azkenik, igandean, arratsaldeko 7etan, Berriozarko auditorioan, 2 urte 4 hilabete eta 1 bat dokumentala proiektatuko da. Ikus ditzagun orain gaurko egunkarietako azalak. Azteko, Diario de Noticiasek bihar Nafarroa AstraZeneca txertoa berriz erabiltzen hasiko dela dio, honakoa 65 urte luzatzen delarik. Modu honetan, bide berri bat irekitzen du adinaren araberako populazioaren txertaketan.
Bestalde, Greenpeaceen protesta egon zen atzo Kaparrosoko makrogranjaren aurka. Atzo, ekintzaileek protesta egin zuten zekorrak azten diren lekuan. Azkenik, Diario de Noticiasen arabera, N121A errepideko bi radar finkoak funtzionatzen daude jadanik, Arraitz eta Berako bentetan. Bestalde, Diario de Navarrak dio Osasun Sailak eta komunitateek erabaki dutela AstraZeneca txertoa 65 urtera arte baimentzea. Horretaz gain, Nafarroan COVID-aren ondoriozko ospital pazienteak 121 igo direla dio Diario de Navarrak. Horretaz gain, Manu Ayerdi kontseilarioak 4.019 euro kobratzen ditu ian kargua usteagatik. Azkenik, azpimarratzekoa da 26 Nafarrek joku olimpikoetan parte hartzeko aukera dutela, 4 hilabete barru. Gara egunkariak, bere aldetik, azala irekitzeko Eskoziar erreferendum berriaren berri ematen du, pandemia ostean ospatuko dena, Eskoziak independentea izan behar duen edo ez, erabakitzeko. Bestalde, Garak ere aipatu egiten du AstraZeneca txertoak izan duen 65 urtera arteko luzaketa. Horretaz gain, uraren nazioarteko egunean emandako salaketei buruz ere hitz egiten du Garak, haien artean Greenpeacek Kaparrosoko makrogranjan egindakoa. Berria egunkariak, bere aldetik, berri nagusi bezala AstraZeneca txertoaren 65 urtera arteko luzapena ere ematen du. Bestalde, Bilboko kaleetan bizi zen 23 urteko gitarra jole bat hil eginda, eta gitarra jotzen zuen izkinan omenaldia egingo diote. Horretaz gain, berriaren arabera, Europar Batasunak Madrili eskatu dio adierazpen librea urra dezaketen arauak aldatzeko, adierazpen askatasunak Espainian daukan egoerarekiko Europar kezka erakutsiz. Azkenik, Garako azalean irakur daitekenez, parlamenturako bozak dituzte gaur Israelen, 2 urtean 4. Azkenik, Euskal Herria Irratiaren arabera, COVID-19 kasu berriek 100 langa gainditu dute berriro. Atzo, kasu berriak 117 igo baitziren. Bestalde, Greenpeacek 2 tona ur kutsatu itzuliko dizkiola Kaparrosoko behi aztegiari dio Euskal Herri Irratiak. Aztegiak sortzen duen kutsadura salatzeko. Azkenik, aipatu beharrekoa da Nafarroako bertso plaza jarriko duela martxan zapla egitasmoak. Maiatzaren 15 arte, 7 bertso saio egingo direlarik. Gaur eta biharko eguraldia ikustera pasatuko gara orain. Gaur, udaberri giroa izanen dugu. Giro hotzarekin eta lainogune batzuekin hasiko dugu eguna, baina berehala zerua oskarbi geratuko da eta temperaturak gora egingo du. Maksimoak 16-17 gradu ingurura iritsiko dira. Haize ahula ibiliko da eta arratsaldean ekialdekoa sartuko da kostaldean. Asteazkenean, egunaren bigarren partean, ahulduta iritsiko den fronte batek hodeiak ekarriko dizkigu. Berriz ere, hotzetik hasiko dugu eguna, lainogune batzuekin, baina berehala zerua oskarbi geratuko da. Goizak aurrera egin ahala, haizeak mendebaldera egingo du kostaldean eta litekena da bertan hodei batzuk agertzen hastea. Eguerditik aurrera, haizea ipar mendebaldetik finkatuko da eta hodeiak azkarrago ugarituko dira, batez ere, Kantauri isurialdean. Ez dugu baztertzen, bertan gauean euri pikin bat egin dezakenik. Temperaturan ez dugu aldaketan handirik espero. Araba eta Nafarroa hegoaldean hodeiak ez dira gauer arte iritsiko, eta beraz, ia egun osoan giro eguzkitsua izango da. Opa, Carlos Linaza Soro daukagu gaur gurekin. Zer moduz, Carlos? Mila esker zure denbora emateagatik. Zer moduz zaude? Ondo esan beharko. Bai. Ba, bueno, jakingo duzunez, elkarrizketa honen zergatia zera. Pasaden urtarrilaren 28an, ez da? Poesia liburu bat argitaratu zenuela. Eta horren berri jakin nahi dugu. Poesia liburu bat dela dakigu, baina zuk horren berri ematea nahiko genuke, ba. Bueno, ba hori, poema liburu bada, nahiko, bueno, luzea edo atera da, nahiko mardula, eta, ba, ez dakit nola esplikatzeko zer dan, ba, nire azken poema liburua da, eta, ba, pixka bat aurreko, bueno, ja trajektoria bat badago eta bueno, pues, azkeneko
azkeneko hau da, eta nik uste dut, ba, bueno, trinkoa edo neko trinkoa atera dala, ba, esaten dugun argia. Irakurri duanez, Carlos, zuk praktikoki genero guztiak ukitu dituzu, ez da? Horren kontuetatik, narraziora, batez ere irakurri dut, narrazioa eta poesia. Galdetu nahi nizun, ea zein den arrazoia berriz ere zure azken publikazioan poesiara itzultzeko? Bueno, nik uste dut denborarekin eta urteak pasala, ba, genero batzuk beti gelditzen dirala hor ez da zure barruan, ez? Eta, ba, bueno, nik uste dut poesia azkenean nik uste poesia dala benetan gelditzen dan generoa, ez da. Esan, ikue, bueno, ipuin liburu asko idatzi ditut, novela labur batzuk ere bai, eta, bueno, pues, nik uste narrazioan nolabait esan dudala esan behar nuen guztia, ez da. Eta bueno, gainera, bueno, pixka banekatuta nago. Narrazioekin, ipuinekin, prosarekin nolabait, ez, eskatzen duelako ba nolabait ba denbora bat eta hor bueno, ta nik orain ez daukat horretarako gogorik, ez, eta bueno, ba eta ba poesia kaldiz, pues ez du bueno, halako ez dakit ez duzu egunero egon behar ordenadoraren aurrean edo eta poesian bai gelditzen da beti nik uste dut ez da zerbait esateko. Eta, Carlos, diferentzia nabaria ikusten duzu poesiak izan dezaken, poesia liburu batek izan dezaken harreraren eta beste mota bateko narrazio aurrentzako ipuinek daukaten harreraren artean, nabaritzen da igual poesiak harrera gutxiago daukala agian edo ez da horrelakorik nabaritzen? Noski, poesia nik uste dut. Piskat selektoagoa da, ez? Igual poesia gutxi batzuentzako. Poesia jende gutxirentzako bala, ez? Poesiak ez du jende askorik behar mantentzeko, ez da beti hor dago, bueno, gizaldi mendetan iraundu eta beti esan nahi dut beti hil ematen du ilzorian dagoela, ez, baina... Ez da inoiz hiltzen, ez da? Ez hiltzen, ez da la homerotik hasita, ez, eta nik uste dut, ez da la sekular hilko, ze, bueno, pues nahikoa ditu, ez da egite un irakurle, ba, bueno, ba... Eta gainean, nik uste dut, prestigio baduela, niretzako beste generoek ez dutena, ez da? Eta beti iraungo duela eta ez dago modetatik kanpola dago, ez novelak eta orain oso modan daude eta bueno, nik uste dut pasako dola moda hori eta novela pues bueno, novela nik uste dut desagertu egingo da. Bai. Zera, Carlos, poesiak gaztetik deitu zuen zure arreta edo gauza evolutiboa izan zen igual beranduago iritsi zena? Ez. Hasieratik beti idatzi izan dute poesia, ez da. Ba, nik uste jendea gaztea danean edo, ba, bueno, behintzat gure garaian, ez dakit orain. Baina, ba, poemak idazten hasten zan, ez da, ba, bere neskari edo bere parejari edo, ez? Eta bueno, eta gero ba beste generoetara pasatzen zera, ez da, ba, normalean ipuinetara, eta baina bueno, poesia beti
beti dago, nik uste beti dago la, barruan, ez? Bai. Horrela hasi zinen zu ere, amodio poemekin edo beste motako bai, eh? Gordeta, batzu gordeta dauzkat, eta benetan soka eskarra, oso eskarra dira, bai. Bai. Bueno, posala ikasten da, ez da, politika. Bai, noski. Eta gero asko irakurri behar da. Ze bueno, jendeak esaten dizu eskenik ez detu lertzen, poesia ez zait gustatzen, ba, claro, behar dezu entrenamentu bat, ez da, gauza guztietan bezala. Eta ezin da egun batetik bestera poema liburu bat ulertu, ez? Denbora asko, urte asko eskatzen ditu eta guk ere oraindik an, pues bueno, ez ditugu gauza asko ulertzen eta bueno, pues hor badago burruka bat bezala, eta nik uste dut azkenean gauza bueno, zeltasuna planteatzen duen zerbaitek gero olabait ulertzen dezunean ero halako satisfazio bat ematen dizu, ez? Handiagoa, nolabait, esfortzo bat eskatu ditulako, ez da. Eta poesia nik uste dut jendeak bildur dio nik uste dut poesiari irakurtzeari, ez? Baina ez dakit adibidez atzo poema liburu aurkeztu genuen musika pixka batekin eta Bilbon eta jende eta ikusten da jendeari jendea, bueno, asko gustatzen zaio behintzat entzutea, ez da, eta esaten dut, jo, ba, ez nuen uste, eta azoragarria, eta ze ondo, eta... Sorpresa ona hartu zutela. Bai. Bueno, jakin egin behar da pixka bat, bai. Pues, hori irakurtzen. Aukera eman ere, ez, igual jendeak ez dio aukerarik ematen, eta esan bezala aukera ematen dionean, ez da, esaten du, ostras, disfrutatu dut, ez da? Bai. Uste, jendeak, behin, ez dakit nola esan, klabe batzuk, edo entrenamentu bat daukanean, jendeak asko disfrutatzen du. Bai. Zera galdetu behar nizun ere, Carlos, hamarka edo denbora desente daramazu idazten, eta suposatzen dut denbora guzti honetan, zuk pertsona guztiak bezala, evoluzio pertsonal bat jasan duzula, baina jakin nahiko nuke anolakoa izan den zure literaturaren evoluzioa urte hauetan zehar. Boiz, hori oso galdera zaila da, ez da. Urte asko nara mazkit idazten, eta esaten dizute pixka bat, bueno, zikloak izten bezala goaz, ez da, ia, bueno, urteak ere badi joaz aurrera, eta adibidez, pues esaten dizut, ez, lehen esan dut, bueno, narrazioa adibidez, prosa, pues baztertu xamarra daukat, gehiago nago orain gauza laburrak idazteko gogoz, ez da, ba, bueno, ba, poema bezala, pues aforismoak, edo jaikuak, ez dakit, bueno, sonetoak, pixka bat, oso gauza behar bada marginalak, ez da, baina, bueno, ni horrekin nago, eta nik uste dut hor saiatu behar dudala. Ze azkenean, nik uste poesian dagoela nolabait literaturaren erroa eta sustraia, ez da, eta hor badago hitzaren misterioa, nolabait hor dago gordea, eta nik hori nolabait hori deskubritu edo horren atzetik nabil. Ikusi badagoela zerbait misterio bat idazleak deskubritu behar duena, ezta? Eta nik uste dut ba hori poesian gordea dagoela. Eta hori interesatzen zait, ezta?
Carlos, orain galdera usaia baldin bazen, orain galdera abstrakto bat egingo dizut. Irakurri dudanez, bueno, zu idazlea izateaz gain Tolosako udal liburutegian liburuzain bezala lan egiten duzu, ezta? Alegia zure bizitza literaturaz dago inguratuta literalki, ez? Zer da zuretzat literatura? Ze importantzia, ze garrantzi, ze paper jokatzen du zure bizitzan? Bueno, nik bi nire lana liburutegikoa eta nire idazle lana nolabait oso argi separatzen ditut, ezta? Batek diru ematen dit bizitzeko, eta besteak ez du dirurik ematen, eta... Baina plazerra bai, ez besteak. Bizitzen laguntzen dit bai. Bueno, literatura beti egon izan da nire bizitzan, ezta? Eta hori bat, niretzako literatura nire bizitza da, ezta? Nik bai idatzi gabe ezin dut bizi, ez? Eta bueno, pues nik badakit ba, idazle gizan, bueno, ez dudala sekulan, bueno, hortikan bizitzeko adina zera lortuko, ez da? Eta hor da, pues, liburutegian lan egin behar dut, ba, bueno, solbata bat irabazteko, ez da? Baina, bueno, nik egaz, beti izan dut amets hori, ez da, bueno, pues, idaztetik bizitzeko nola baita amets romantiko xamar hori, ez, baina, bueno, aspaldian joan zitzaidan burutik, ez da. Bueno, inoiz ez da berando, Carlos, osea, que ez galdu esperantza, itxaropena. Bai, berando da, bai. Uste dut, gainea, bueno, nik ez dut, bueno, nola bait, ez dut izan sekula alako arrakastarik, eta ez dut sekulan alako irakurle pilarik izan, eta, bueno, nire, pues, batez ere, batikoa, pues, nire literatura, ba, ez dakit, nahiko, zango nuke, bueno, nahiko, heterodoxoa edo personala da, ez da, eta ez zaio nunbait, jende guztiari edo jende askori iristen, ez, eta bueno, nik horretan jarraitzen dut, eta hori bakutsak bere bizitza eta bere ikuspegia eta bere literatura egiteko modua du, eta bueno, batzuk erresago iristen dira, beste batzuk ez gera iristen jende askoren gana, eta bueno, eta gero, nik uste dut, ja ez gaudela modan, eta novela nik uste dut dala genero nolabait tiranikoa, ez da dena jaten duena, eta bueno, gu ni ez nago, bueno, hortikan pasatzeko prest, ez da, eta sekulan gehiegi interesatu novela, eta orduan, pues bueno, gaude pixka bat ba, bigarren edo hirugarren edo mailan bezala, ez da. Eta, bueno, ja, Carlos, bukatzeko lehen hitz egin dugu, esan dugu poesiak agian badaukala, bueno, agian ez badaukala publiko murriztuago bat, zuk esan duzu agian jendeak beldurra diola poesiari, ez? Edo igual, ze mezu emango zenioke jendeari, poesiari beldurra dion jendeari, animatzeko poesia deskubritzera? Bueno, nik uste dut, ba, hasi egin behar duela, komplejori gabe, ez da, hartu liburuak, eta poliki-poliki irakurtzen joan, eta klabeak deskubritzen dira, bizkana, entrenamentu bat behar da, gero badaude irakur, ez dakit,
irakurketa, poema irakurketak, eta horrek nik uste eta asko laguntzen duela. Olako saioetara joan, beti musika pixka batekin, eta pues, beti errezago sartzen da poesia, ez da, ez kantuetan, bueno, kantuetan ere poesia asko dago, ez da, eta bueno, oso lotura handia daukate poemak eta kantuek, ez da, eta bueno, nik uste dut, ez dela beldurrik izan behar, eta daukazu aurretik aurre bildur bat bezala, ez, eta hori hausi egin behar da, eta gero segurazko plazer handia emango dizu poesiak. Ze hori pixka bat zure baitan dagoen alde eskutuenarekin badu lotura bat, eta bueno, eta ez dakit, poesiak eskaintzen dizu nik uste trascendentzi bat, eta bueno, beste genorek ematen ez dizuten bueno, pues, gauza asko, ez? Eta bueno, pues, txibildurrak eta entrenatu pixka bat. Espero dugu jendeak kaso egitea eta pixkanaka beldur hori kentzea eta poesia deskubritzera murgiltzera. Ba, Carlos, mila esker zure denboraren gatik, ikaragarrizko plazerra izan da, eta munduko sorte guztia opa izut zure liburuekin eta guztiarekin. mila esker. Mila esker zure, mila esker. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Berriobeitiri dagokionez, Aste Santuko aurrentzako hiri kanpaldiak apirilak 6, 7, 8 eta 9an izango dira, Berriobeitiko erabilera anitzeko eraikinean eta Artikako Maria de Maeztu kulturetxean. Esku hartzeko, COVID neurrien inguruko onespen agiria sinatu beharko da. Bestalde, Euskara merkataritza munduan ere presente egon dadin, Berriobeitiko udalak diru laguntzak eman dizkie irudi publikoan euskara erabiltzen duten udalerriko komertzioi. Horretaz gain, baita ere kanpoko eta barruko errotulazioi dagokienez. Bai, merkataritza ibilgailuei dagokienez ere. Azkenik, irekita dago kultura, kirol eta gazteentzako 2021ko diru laguntzen deialdia Berriobeitiko udalean. Herria aldatuz, Berriozarko udalak mugikartasun iraunkorraren aldeko konpromezua berretsi eta Berriozarko lehen bizikleta aparkaleku adimendua jarri du Euskal Herria plazan. Aparkalekuak kudeatzeko sistema eskualde osoko sarean integratuko denez, erabiltzaileak aplikazio bakar batez Berriozarko eta Iruñerriko edozein bizikleta aparkalekutan sartu ahalko dira. Barainainen, Baragazten, apirilerako, maiatzerako eta ekainerako egingo diren ikastaroetan izena emateko epea irekita dago martxoaren 27 arte. Ikastaroen artean break dance eta xake gela irekia daude. Bestalde, apirilaren 7an eta 9an, Baragazten ere, buztinta hierra izango da goizeko 11etatik ordu batetara. Doakoa da eta ez da aldez aurretik izenik eman behar. Azkenik, Iruñean, udalak Atari Zabaleko 6 gimnasia zirkuito erabat berritu ditu tresna berriak instalatuta, adin guztietako erabiltzailei begira. Bestalde, Iruñean ere, Joaquin Maia Musika Eskola Bereziak onlineko zuzeneko kontzertuen programazioari ekinen dio sare sozialen bidez. Kaixo, Carmen, zer modu zaude, nola da guztia? Aitzongi. Ondo? Aitzongi, bai. Posten naiz, lan ez atope suposatzen dut, osea, que... bai. Bueno, elkarrizketa honen zergatia, orain egiten ari zareten ari buruz kontatzeko da, ez? COVID pazienteen laginak aztertzen ari zarete, sekuentziazioaren bidez, holan zepa berriak detektatzeko.
Bueno, medikuak ez garenentzat nahi dugu azaltzea alde batetik zer egiten ari zareten eta zer den sekuentziazio hain garrantzitsu hori, Carmen, azaldu alba diguzu. Bueno, egiten du hemen egunero sekuentziazio, osea, PCR-ak atetzen dire positiboak edo negatiboak. Entonces, PCR positiboari CT 30 bino gutxiago direnari horikiri egiten digu behitu ja zepa inglesa den, o ez, hori behitzen da bertze PCR batekin, egiten da bertze PCR bat. Hori, garantizua da egunero jakitea, zein den inglesa ez, eta zein ez, hori minuto batin egiten dugu, osea, minuto batin ez, ordu bat, bino, segidun egunean bertan badakigu. Sekuentziazioniak, claro, gauza gehiago egiten ditu, pino, bihartugu 10 egun sekuentziazioni egiteko. Guk egiten dugu lana hemen 5 egun, 5 egunetan, badire bi mutilak, Jokin eta Iban, iorek egiten dute prestatu dena, eta gero erauten dugu nazertik era. Gero erranen dizu zeiten duten hemen. Eta gero nazertin, 3-4 egun behar dute errateko emaitzak. Claro, orduan, 10 egun o 11 egun, guk egiten dugu, bueno, ezin da egin horren presa, osea, Valentzira bihartugu gauzak, igual badire hiru hilautik ez dugu emaitzak. Asi que guk egiten dugu, segiduan egiten ditugu, bino, depura minimo biharrena dire 10 egun. Eta, sekuentziazioa egiteko, bueno, egiten da, RNA, virusunek RNA dauka, bihurtzen da DNA-an. Horik egiten dute Ibanek eta Jokinek. RNA, lehenbiziko unean, DNA bihurtzen dute. Gero, amplifikatzen dute. Hori egiten dute handitu, PCR batekin. Eta gero, moztutzen dira, puskak egiten dire, DNA-ekin. Eta txartela bat jartzen da jakiteko puzka horik nola hasitzen eta nola gortzen dire. Gero horik garbitzen da, bola batzukin eta hola. Gero neurritzen da, 4 nanometro ez hori biharra da, eta hori egiten da azken egunean, eta ja erautzen da nazertik era. Iorek sartzen dute, bueno, sartu bino lehenago behar dute ordu erdi bat, NaOH-ekin desnaturalizazione bat egiten dute, eta beraz, sartzen dute flauzel batean, eta 3-4 egunean buruz, arek egiten du sekuentziazioa, eta gero erraten dugu emaitzak. Gaur, espetzen ari gara, joan den, Asiako emaitzak. Gaur, segurazki, zaren dugu emaitzak horik. Eta nik batzut emaitzak joan den astikoak. Hemen daukat, pues, ikeraten aldizuz, pues, gehienak europeak direla, gero zepak sudafrikana bat, sakoak, ziki, UK, pues, bizkoki, Europa del Este, España, eta hola. nondikan heldu diren zepolik. Hori da sekuentziazioen bukaera. Ta zera, Carmen, azkenean COVID-aren inguruko, COVID-aren aurkako borrokan fronte asko daude irekita, ez? Jendeak gauza desberdinak egiten ditu, jendeak ulertzeko zergatik da garrantzitsua zuek egiten ari zaretena, zertan desberdintzen da gainontzeko investigazioaren gatik? Nola? Zertan desberditzen da zuen lana gainontzeko zientzialariekiko eta zergatik da garrantzitsua zepen inguruko ikerketa egiten ari zaretena? Bueno, garrantzitsua da, importantena da, bueno, hau jakitea, nondik heldu diren Iruñikoa edo Nafarroako zepak, ba, importantea da, jakiteko, no, ze movimentu da, dagoen virusakin eta hola, Nioguk, niretzat garrantzizuena da egunero jakin behar dugu nola ibiltzen den minusa. Eta hori, bakarrik egiten aldugu PCR batekin. Eta ez, hori ja, jakiteko modukoak gehiago kutsatzen den, eta gauza hori, eta jendia, pues, Frantzian bertan gaur irakurri dut, bateko batean,
pues ospitalekoak izituta daude Frantzia, porque agatik dute heldu den hiru azkietan jendia beteko dela ospitalea eta hola. Guretzat garrantzitsua da, agiz garrantzitsua da, jakitea zenbat ingresak dugun eta hola. Zuk esaten duzun bezala, azkenean zuen lana eguneroko, egunetik egunerako lana da, ez da? Beraz, igual zaila da pronostiko bat egitea, baina zuk gaur egun egoera kontuan hartuta nola ikusten duzu COVID-aren inguruko egoera? Uste duzu bizimodu honetara ohitu beharko dugula, edo esperantzarik epe laburrean dagoela itxaropen pixka bat edukitzeko? Nik uste dut urte honetan benpen, osea, urte honetan benpen hola segitarko dugu. Nik ez dut espentsarekan jendeak araten dugu, iudan, zaundi eta hola, nik ez dut uste. Nik uste dut urte hau izaren dela joan den urte bezala, maskarillakin eta hola. Ez dakigu guainikan txertoak zenbat denbora irautzen duen. Ez dakigu, bada jendia txertuakin estela preben ditzen, osea, nik uste dut urte honetan, seguro, bueno, nire ustez, egia gan nik uste dut urte honetan berdin segitako dugula. Beste gozatxo bat, Carmen, irakurri dut Nafarroak ahalmen handia daukala zuek egiten ari zareten ikerketa motan. Espainiar mailan Nafarroa lehen postuan dagoela sekuentziazioaren arloan, eta ze bada, zergatik daukazue inbesteko ahalmena? Taldeare gatik da, errekurtso asko dituzue, zen, bueno, non dago gakoa? Bueno, guk izan dugu suertia, egia gan, bueno, zelugo, ekipoak guk duguna ikaragarri ona da. Irakurri dut zure deklarazioak zure taldeari buruz sekula ondo hitz egiten, bai. Bai, bino, ala da, eh? Bai, bai. Eta gero, zan digo, suertia nazertikuk. Badute, aparato bat, Novasek. Da, aparato bat, Espainian, zanen dire, bat Galizian, eta bertze bat, oza, irudo lau dire, bino, ez dire, COVID-eko erabiltzen. Nafarrakoa ere ez. Nafarrakoa erabiltzen da, jendeari genoma humano egiteko. Eta guk ikusi dugu, pues, agitzen izela COVID-ek egiteko. Hori, katxarro horrek egitentu, irumila sartzen duzu eta irumila atetzen dire. Guk, karo, guk irumila izintugu sartu, egunero izintugu sartu. Sartzen dugu irurogei eta berrogeita hamar. Hori da minimo sartzeko. Hori ikaragarria da, osea, eta gu txikiak da, osea, eta horren egiten dugu, pues, azkarki. Sortea errekurtsoak eta gero taldea ere, ez? Biak igual garrantzitsuak. Bai, bai, eta bueno, nazertikokoak, nire jendi, hori, izugarria da, osea, Gonzalo da gizonak egiten duna sekuentzia zonia, izugarria da, asturiano bat da, estupendo. Eta guk zan dugu suerte hori, nazertikokin bat egitea, eta agitzen nire dauten gara, eta suerte hori izan dugu. Nola sortu zen? Perdona, barkatu, hori alkainera egin da, pues, bi aste dola izan dugu, osea, bi aste. Hori irakurri noen. Bai, eta egin dugu, eta bai, bale, eta ateri da ikara garri hori ateri da, nio primera, lemezko aldiz, primera anterida, eta aliz konten daude horretatik. Justu hori galdetu nahi nizun, Carmen, nola atera zen kolaborazioa hori edo nola esan zenuten, ze batera egin dezaguna, bez? Ikertu dezagun batera. Bale, bon, nazertiko gin, Iñaki Pinillos da ango gerentia, pues dik, harremanak arekin batut, lehenago izautzen nun, eta, bueno, beti kolaborazioak izan txugu, beste gauzak egiteko, pues PCR-ek gu bakarrak ide egiteko PCR-ek Nafarroan, orduan nazertikuk gibelkaldin ziren portxikasore burixetzen maldi bat zuen, edo problema bat itzatekin, iorek PCR-ek egiteko prestatu ziren, osea, que guk ja batxugu harremanak badugu urte bat, iorekin lan egiten eta hola, eta guain hori hori gogotu zaio, eta, bueno, hori gilarran
Carlos Artundori gogotsu zaio, ba, alaze, nik nahi gun aparato bat parte hemen, katxarro horrekin hori nola egin behar du, eta Carlos Artundori gogotu, eta ala egin behar du. Epa. Ah, pentsatzen nuen, ez pentsatzen nuen gelditu egin zela ikusten zaitut. Ta zer esan banizun, Carmen, kolaborazio honek jarraitu behar du, zerbait puntuala da, zenbaterako iraungo duela uste duzu, edo... Zenpen, COVID-ekin, COVID-ek egiteko, pues, ezagin urte bat, dobiarrena. Eta gero berze mikrobiok, claro, ez que dire haunitz, ezagin, bueno, igual tuberkulosekin, da bertze gauzakin ere bai, ezagin aldire, kopuru hori, nik uste dut bai, ez. Ino benpen, COVID-eko izua, ikara garri hona da hori. Ikara garri hona, eta gainera iten da, primeran. Atetzen da, automatiko. Agitzen di. Carmen, ja, bukatzen joateko, esan behar nizun, klaro, zuek profesionalek, COVID-aren inguruan ikerketak eta bar egiten ari zareten profesionalek, garrantzi handia daukazue. Baina gizarteak orokorrean ere erantzunkizu bat dauka, ez? Zuek egiten duzuen lanak aurrera egin alizateko, beraiek ere erantzunkizun bat izan behar dute. Neurriak errespetatu, eta bar, zenolako mezua emango zenioke gizarteari kontziente izan daitezen eta neurriak errespeta ditzaten, eta bar. Bueno, nik uste dut, jendeak nekatuta dago, jendeak, bai, nire bai nekatuta dago, osea, bino, ez da beste alternatibarik, osea, gauza da, maskarila ibili, hori, distantzia, eta gauza hori, gezurra egin du den, osea, denbora honetan horrenbesteko inbentukin eta hola, neurriak dire, siglo XVI bezala, osea, hala da, osea, ez que, ez da, aldatu, gripe espainola, 1900, igual da, osea, neurriak igualak dira, lehenago eta orain, ez, hala da, osea, ez da bertzen neurriri, horrenbeste inbentukin eta gauza horrekin, ez da, eta alere, zentu bat, zidun prestatu dide, ikutu gauzak, eta ez dute balio, ozta, jendia, bi urte egon markutu, distantzekin eta maskarilakin. Ikutu dut, ez dela, eta gainera, zatia, bertez pentsikan zatia eta gauza hola, nik uste dut, engaintzia dela, bere burua engaintzia dela. Ozta, uste dut, hola segitak du, bai. Eta, azkenik, Carmen, aukera ematen dizut, mezu ireki bat, airera botatzeko, ez dakit, esateko zerbait badaukazu, edo? Pues, jendiri egiten diot, neurrik hartzeko eta guri laguntzeko, osea, ez que guk izin dugu gehiago, guk... baterako lan bat izan behar dela, ez? Gizartearen eta profesionalen arteko. Gainera, uziko jendiak eta hola nekatuta daude, osea, uzikoak, ospitalikoak, guk egiten dugu, bueno, lana bat, ino ospitale guztia nekatuta dago, eta jendiak egiten du aldu guztia, bino, jendiak izin dugu gehiago, ez da, ikainera ez da jendirik gehiago, osea, ez da beste jendia aldatzeko. Eta behar dugu, osea, jendeak laguntza mateko, osea, guretzat hori agir garrantzizkoa da bai. Pues, hau izan da guztia, Carmen, mila esker zure denboraren gatik, eta zorte hon egiten ari zareten arekin, mila esker bide batez ere, eta espero dezagun honekin albezain laster bukatzea, ez da, zuen lanari esker eta jendearen esfortzu orokorrari esker. Bueno, pues, eskerrik asko. Vale, agur. Agur. Adiós. Hau izan da guztia gaurkoz. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.